ez gora jaso, bularrez asetzen duzu, zure gile den aurtsoa. Edekatu azu, emakumeen artean, zabelekatua, zure semeak Jesu. Senideok, eskerrak eman dezaizkiogun jainkoari, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez garaipena eman digu eta. Aitza eta indarrari, orain eta beti. Emakume guztien gain goratu du jaunak Maria. Eta beraren itzean usteok dutenei, itxaropena eman zien. Adiskide maiteok, ongi etorri beroa egiten dizuegu denoi. Berriro ere hemen biltzen gara Arantzazuko amaren oietan, 9 urrenean. Arantzazuko gure ama honak bedenka zeitzatela. Evangelioa bizi eta iragarri esaten digu aurtengo deiak. Jesusen berri onaren inguruan eta berri on hori zabaltzeko gonbitaren argitan eman nahi dugu 9 urrena. Gauza asko daukagu aztertzeko eta gozatzeko. Batez ere, esperientzia eder baten bedeinkazioa bizi nahi dugu elkarrekin. Mariaren bizitza osoak esplikazio bakarra dauka. Jaunarekin bizi izan zuen elkartasuna. Hori izan zuen bere berri on. Kanta dezagun bere eskerrona. Kanta jaunari, guztiok kanta, kantu berri, Mariarengan, agertu baita, harrikan. Ospatuko dut jauna bihotz osoarekin, zintzoen bileran eta jende zarekin. Jaunak egin jaunandi, maite dituzten guztiek zantaztergarri. Haundi eta ederaren lana, betirango duena haren zuzentasuna. Haren mirariak oroikarri dira, edukizunak jaunata obera. Beldur diotenei janaria eman die, bere itunaz beti daño oroituko zaie. Berak egin gara, berak usilio bere herriari, azerien gaztabetasuna emani. Harek egin dituenak zintzo eta zuzen dira, haren agindu guztiak sendo dira. Mendeetarako ezariak eta berdiko, eiarki emanak eta zuzenbio. Askatasuna bidalio bere herriari, betiko ezarri du bere ituna. Santu eta gurgarri haren izena. Jaunaren bedurra zurtasunaren hasiera, zurkinia dute hori egiten dutena. Betiko irauten duaren gorespena. Aintzaitari eta seme
Jainkoa zaitu, egin Maria, dena grazi, jauna zurekin, gaur behar dizu, tartarazti. Jaunaren morroia goretsa zuen, jaunaren izena goretsa zuen. Jaunaren izena medikatua izan berri, orain eta gizaldiz gizari. Eguzkiak sortu lekutik sartzen denera, goretzia izan bedi jaunaren izena. Jaunak garelako herri guztien artean, haren ospea ontziaren gainean. Nor da jaunak gure jainkoa jakori, goian eseria dago, eta begia jaisten du zeru eta lurrera jo. Jasotzen dugu akabea hautsetati, ateratzen behatzua zimarretati. Eseriera zidezan nagusiekin, bere herriaren nagusiekin. Agor zein abiztiarazten du etxea, zemeen ama eginik posteta. Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jainkoak zaitu, egin Maria, dena grazi, jauna zurekin, nor behar dizu, tartarazti. San Lukasen evangeliotik. Handik 6 hilabetera, Jainkoak Gabriela ingurua bidali zuen Nazaret zeritzan Galileako herri batera, Virginia batengana. Virginiak Maria zuen izena, eta Jose zeritzan Daviden jatorriko gizon batekin ezkontzeko hitzemana zegoen. Aingeruak Mariarenean sarturik esan zion, agur, Jainkoaren gogoko hori, jauna zurekin. Hitz hauek entzutean ikaratu egin zen Maria, eta agur horrek zer esan nahi ote zuen galdetzen zion bere buruari. Aingeruak esan zion, ez beldurtu Maria, Jainkoak gogoko zaitu. Ara, haurdun gertatuko zara, semea izango duzu, eta Jesus ipiniko diozu izena. Handia izango da, goi-goikoaren seme deituko diote, eta beraren erregetzak ez du azkenik izango. Mariak esan zion aingeruari, baina nola gerta daiteke hori, ez bainaiz gizon batekin bizi. Aingeruak erantzun zion, Espiritu Santua etorriko da zuregana, eta goi-goikoaren indarrak hodeiak bezala estaliko zaitu. Jainkoarentzat ez baita ezer ezinezkorik. Orduan esan zuen Mariak, ona hemen jaunaren mirabea, gerta bekit zuk esan bezala. Jaunak esana.
evangelizazioa bizi eta iragartzeaz ari garenean, bistakoa da gaur egun arazo asko sortu zaizkigula. Pastoral alorreko problematika sakondu denean, problematika pertsonala ere sakondu eginda. Behar bada, neure buruari galdetu beharko nioke, nondik bizi dut nik neure evangelizazio eginkizuna, nire kristau izatea, nondik? Askotan, azterketa asalekoak egiten ditugu. Egiten dudana ondo egina ote dagoen, egiten dudana egiteko zer proiektu daukadan, zer kalitate ematen diodan lanari, baina egin beharreko galdera beste ikuspuntu batean kokatzen da. Egiten dudana nondik egiten dut? Lehen begiradan eta gure eliz elkarteak ikusita, parrokiak eta abar, makina bat kexa eta arrangura sortzen da. Baina Jainkoaren begiradaz begiratzen denean, garaien ezaugarriak, arrasto pizgarriak sumartzen dira. Eta esker onerako motibo franko sortzen da. Zer egin egoera hauen aurrean? Jainkoaren bihotzetik begiratuz, halako sintesi berezi bat egin beharko genuke. Nola? Esate baterako, gure identitatea, gure nortasuna, sakondu nahi dugunean, testigo izatearen bokazioa gehituz. Testigo izan. Edo munduari begiratzen diogunean, Jainkoaren presentzia eliza baino aruntzago sumatzen ikasiz. Gauzak horrela begiratzeko noski, berriz jaio beharra daukagu. Eta gure kristau izateari oinarri berriak eman behar dizkio. Bizitza beste sintonia batean bizitzen ikasi beharra daukagu. Evangelioaren sintonia alegia. Gure zeruko amak bizi zuena. Pozaren pozez daukat nere barruna. Jainkoa baitak esan barrena, ikusi baino belame horren ezereztasuna. Gobatzu deituko naute gaurdanik izan Ondiak egin bai dizkitar guztiduna. Santua da haren ezena, eta haren errokeak izanez kristane, etorri otenekara. Bere bezuaren indarra Arroak zuntzitu ditu. Olagetu bere lankitik kapezkia, eta korazia sobeiko ezerezan. Ondasunez bete ditu gauze zeudena, eta ez gutxik bidali asko zutena. Bere gainatu du Israel bere morroia, edukian gogora zaiola. Gure gurasoei alazien itzemana, Abra
Ari eta ondorengoei betiko esana. Aitzainari eta zeneare, eta Espiritu Santuare, hasieratzen bezala, orain eta beti, gizartietan, amen. Senideok, evangelioa bizi eta iragarri esan dugu. Orain, evangelioaren poza eskatu behar dugu gizon eta emakume guztientzat. Egigun otoitz denok batera eskatuz. Jauna, emaguzu zure berri hona. Emaguzu zure berri hona. Jauna, Mariari zeure bisita egin zenion, eta haren bihotza dena berri honez bete zenuen. Ager zakizkigu guri ere, eta egizu evangelioaren doaina jaso, eta beraren adierazle izan gaitezela geure inguruan. Konfiantzaz esaten dizugu. Jauna, asko dira era batera edo bestera sufritzen ari direnak. Gure etxeetako gaixoak eta ezinduak, gerra gorrian sartuta daudenak, edo bizi berri baten bila etortzen zaizkigun etorkinak. Sufritzen dutenentzat eta hildakoentzat bakea eskatuz esaten dizugu. Jauna, gure gizartean askotan iristen zaigu emakumeen kontrako tratu txarren berri. Jaso itzazu tratu txarrez hil direnak. Postu itzazu gaizki eta beldurrez bizi diren emakumeak. Denak gogoan ditugula esaten dizugu. Jauna, Mariari zure esperientzia sakona erregalatu zenion. Gure fededunek ere zure esperientzia bizi nahi dute. Egiezu argi eta zatozkie beren bilaketaren bidera. Gure parrokietan bizi diren fededun guztiak gogoan ditugula esaten dizugu. Gure jainku eta gure jauna, begira ezazu gure beharra eta gure makalaldia. Zure berri honaren poza eskatzen dugu denontzat. Maitasunez egin gaituzunez gero, egizu maitasunean bizitzeko adorea izan dezagula. Hala eskatzen dizugu Arantzazuko Andre Mariaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, estes nostra salve. A te clamamus, exules Filii, a te suspiramos, gementes in
ia bitarteko, jainkoaren grazia lagundakigula beti.